Ez pentsa bertso berriak jartzera nuanik. Ondoren datorkigu Maialen Jamio, hitzen mago, malabarista, eta edozer bezandare pailazokerietan amaituko nuke. Ta Elizan gauza serioak esan behar omen dira. Ez dakit bat, aproposena otena izen horretarako. Humoretik, absurdotik, erresa bazait. Poetaren maskara jantzi, eta aurrera. Noaguako lehendakari izatea proposatu nahi dizut. Hola esan zidan Imanolek kafako terrazan. Pentsatzeko denbora eskatu nion, protokoloz. Gauza serioak pentsatu egin behar baitira. Aldekoak eta kontrakoak balantzan jarri, eguna joan eta eguna etorri, ideiari bueltak eta bueltak. Mareatzera nion. Logikoki, hala izan behar zen. Baiz. Talaiatik amildegian bera botatzea izan zen nirea. Zer da bertigua? Ze agosarra, ze irmoa, ze indartsua, ze matxitoa, bertigua zer den ez dakidena. Euskara eta euskal kulturarenean jakin beharko genuke bertiguaz. Inertziaz, gailura geurea dugulakoan, eroiketa librean gehiago ikusten dut geure burua. Ez parasutik, ez babes sarerik. Joxan hartze, zauden tokian zain. Botatzen gara, oraindik ere txori galera sinestarazteko, balkara. Ieskotik bada ere. Haizu gaitz, ostia. Milagaren alea ospatzeko itzaldia zen. Ez izan horren iluna. Ez gautu horren gaizki. Ilusio pixka bat, jarri gatz eta piperra, bizitzari, abentura, kolorea. Jose Luis Zumetalen muralekoak bezain beste, bintzat. Akaso arrazio duzue hori esatean? Ados, konforme. Gautanik norbaitek galdetzen baldin gait. Noagua? Honela erantzungo dut. Aurre, euskaratik eta euskeraz. Usurbildik, usurbildarekin eta usurbildarentzat. Noraino? Auskara. Bidea oinez egiten da. Zeru oskarbitan eta belainopean. Ta galtzadak amaitzen badira, beti bilatu daitezke berriak. Balio